Aurreratzeko gure onerako ere hiritarrei eskatzen diegu behar adina elkartzen lagun dezagun gaitza bidaltzen ta ez gehiago ekartzen. Bidaliko dugu, bai. Emongo bozu emoixo, bestela ezete zaixo, ate onduak hotzak hartzera, ama bialdu ez gaitxo. Erbi txikia azatzan, erbi nausia babatzan, etxe ontako usaba jaune, bera beteko kakatzan. Etxeko Andre Mondrongo, ikezon asko emongo, ikemotuna limozia etxe, etxuna asko erango. Etxeko Andre Mondrongo, ikezon asko emongo, ikemotuna limozia etxe, etxuna asko erango. Ba, bi, ona, hori ensaiatu barik, Korrontziren musika zoragarrian jantzita, nire edukian gurutzatzen dira ironia, lirismoa, satira, dramatismoa, tragedia, surrealismoa, eta denen gainetik bizia eta bizitza. Inotzari berdin dio esne ardo naiz olio, behin hilko eta ezkinen penaz bizitzeko jaio. Ederregia zelako sasoian irrita farra, azkenik asto batekin eskondu beharra. Alargundu zen ta hortxe dauka suerte bakarra. Satiratik lirismora, txakurrak zaunka eta zaunka ilargiari, ilargiak beti argi. Maitearen begietan ikusten ditut izar bi, eta izarrak leio bihurtu. Zeinetatik sartuko naiz maiteak ilargi gabe? Oh, izarrak! Zertako dut izar bat zeru gorenean, ez badut misterik betiraun denean. Eskatzen dut izarrak eskuta daitezen, nekatu bainaiz itxaropena, beti hain urrun ikusten. Kanpoan uso, etxean otso, eskerrak lurperatu zutela atzo. Akerra izan arren arra sokerra, haunzarentzat bera da galai ederra. Eta gizakiak, saldu albabitza, saldu ezindana, salduko neukela nik neure senarra. Zeintxu bat sabelean, beste bat besoan, gizona tabernan da artoa auzoan. Marinel emaztea, goizean senardun, eguerdian aurdun, gauean alargun. Marinen emazteon zain egote utza, zoazte ontzilari portu ez aruntza, senarrek jakin dezaten zer den alarguntza. Genero tradizionalak modernoa izateko ideie batzuk aldatzea besterik ez du behar. Meridianoa Greenwichen hortxe nun bai sortu nintzen. Lepoa nahi nuen eta ez dut sokarik aurkitzen. Eriotza genau maite, lurpean beharren haute. Derrigorra denez gero, biziko naiz elegante.
bizitzeko jaio ginen, ez hiltzeko, bizitzeko. Txalandi bat, Gorkata Maitane, txalo berentzat! Bueno, porru bat dingo, estampak saldu eta? Ba. Venga. Ezaerak, porrugazia, arrazutxu bat, eta hau da, sorta bat, ezaera batzuetatik pixka bat garatu eta kopla bihurtua. Zaterako Bizkaian norkestu entzun, jangoikoa bat eta bera nahikoa. Ba, holako ezakera bat hartu, garatu eta kopla bat egin. Hori da, estampak saldu eta. Hamenoki genuen problema bat, ze garo, badago diskuan, porru gazia izeneko doinu bat. Eta nik orduan, lehen esan dizuet ba, lau hizkuntzetan, eta ez dakiz eta jarri dugula, eta porru gazia eta hori nola jarriko dugu erderaz, eta nik xeberri esan nion ba, zeu jarri. Eta zelan jarri zenuen edo? Da, zelan jarriko zenkia zeuek, porrua badakizue, trigitri eta erromeriako pieza mota bat, errimo bati esaten zaiola, orain egingo duguna. Eta erderaz nola ipini hori, porru gazia ere, erromerian da, pixkat gatz puntua eta pikante puntua eta, porru gazia, puerro salado. Puerro salado. Ez dizuet ezago nola jarri egin duen, ze hor dago azue itzulpena diskoan. Puerro salado, bai?
Estampa saldu eta kartak erosi, estampa saldu eta kartak erosi, gainaren jankoaren grazian bizi, erosi, grazian bizi, alaxe dabil gure Mari Ambrosi. Jangoikoa bat eta bera nahikoa, jangoikoa bat eta bera nahikoa, bat eta bera utzi gure lapikoa, nahikoa gure lapikoa, norbaitek hartuko du ipurdikoa. Jose daian dago ze edan degarri, Jose daian dago ze edan degarri, janda edan da beti Jose Barregarri, egarri Jose Barregarri, ez eidazu botila utzik ekarri. Apaiz eta odolki gizen flakoak, apaiz eta odolki gizen flakoak, biak egiten diren bezelakoak. Uher jakin gabe jaiotakoak. Apa Rufino Arrola, apa Maurizia, apa Agus esan beharko dugu. Ez dok tontoa gure errotaria, ez dok tontoa gure errotaria, emateko hartoaren truke garia, errotaria, tukre garia, bano auzoa eta agur Maria. Hiru eta hiru sei, hiru bederatzi, hiru eta hiru sei, hiru bederatzi, okarrezpan eiz beste 19, bederatzi 19, hogei urteko norbait bada ez utzi. Larrita ez du dabil gure domingo, larrita ez du dabil gure domingo, zein alrautza dituen hiru gorringo, domingo, hiru gorringo, olio gabe gauzonik ez du egingo. Arre zango me, hauntzak bostume, arre zango me, hauntzak bostume, egin ditu hiru arre eta bieme, bostume eta bieme, Aupakerra eta San Bartolome. Me horrek zertonutan egiten den gora beran esan nahi diferente asko dauzka. Me egiten baduzu, bat. Hau egin den moda, me egiten baduzu, kontuz. Eta orain zer daukagu? Beti biltzen, neu esartzen, hau normala da, tranquilo. Hala neuten gara, itzaldietan, eta kotxean baita ere, kotxean aurti da, eta ez handi da, eta bestetik joate, eta handi laburra da, eta hola bitze gara. Ez? Bata bestari, ekin ez. Azkenean beti, aileetan gara, ailegu behar den tokira. Hori fijo. Alkar despeditzea. Da orduan txasten da bakea. Eta orain, amaitzeko, ez da? Gabona laster, Mari Jesiak, abendua, Mari Jesiak. Eta hemen ere, azkenean, hirugarrenean, eupadatxo bat egingo dugu danok. Eta honekin, amaituko dugu, eskerrak emanez, guztiei, entzuten gaituzten guztiei. Gabona laster, Mari Jesiak. Eta zuek, Maria eta Jose, Jesus Mari eta Jose. Maria Jose, Jesus Mari Jose, abendu santu honetan, Kristoren jaiotzian, kontentuaren handiz guztio pozgaitian. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Hogeita laugarrena dugu abenduan, dezio genduena, logradu genduan. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Belengo portalian, estalpe batian, jaio da Jesus ona, ganadu artian. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Astuak arrantzia, idiak arnazia, alantxe berotzen zen, Jesus infantia. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Dontzella galantori, orbani gabila, zeure izena dozu, Virginia Maria. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Josepe ditxosua, ia da denboria, neugandi jaioteko Jesus Salvadoria. Maria Jose, Jesus Mari Jose.
Gabeko amabia, jodaben orduan, gure salvadoria, jaio da munduan. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Jesus Maria eta Jose. Nun gauz edo, zer da hau? Barri bentzuten die, estalpetxuen, ez aldozue entzun artearen sormen berritasuna dela eragile goren Maria Jose, Jesus Mari Jose. Aurten badaukagu berritasun ugari, hainbeste non artistak ia itotzen ari. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Berritasuna beraz argi da horrela, oberako ez bada, amez gaitza dela. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Berritasun bakarra gure dinamoa, gaitzetik bihurtzea gizadi sanoa. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Azokan gagozela, zer da gozamena, koplariak diskoan daukazue dena. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Baterostera zenak, bultzatzen bazaitu, ziur gero beste lau, bai ez oparitu. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Gabonak ere nola, diren bere ala, desiatu nahi dugu, zerbait erreala. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Igaro hitzazue gauzan nola dagoen, bizirik lehen bizita gero alik ondoen. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Hirugarrenean, bat, bi, Bueno, eskerrik asko. eskerrik asko. Espero dute gustora pasatu izana. Txalo handi bat gure dantzarientzat, Gorka eta Maitanerentzat, txalo handi bat bereintzat. Eta nola ez, txalo handi bat, maixu handi bat entzat, Xabier Amoriza, txalo bat entzat. Nahi duzuen arte, agur! Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoiz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko,
ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke, inoiz ez genuen imaginatzen olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau
mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entzate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran
erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten, esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartsu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hoxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia.
Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina,
Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Eguerdion, eskerrik asko hurbiltzeagatik. Bueno, Durangoko azokako azken egunian gauz, hemen ahotsenean urrengoak Axotz, Bilbot izatozte, zuen 5. lana aurkeztera, Lore Hilak izeneko lana aurkeztera. Irakurri dugu badokeko entrevistan, oin arteko lanik ausartena dela Lore Hilak hau. Ez dakit urteen poderioz ausardia ere irabazten joaten dan bat. Ba, izango nuke baietz, miren, 12 urte daramatzagu jotzen eta horrek asko laguntzen du batez ere estilo desberdinak uztartzen eta konplexu gabe gauzak nahasten. Bai, ez dakit ze gai jorratzen diran disko honetan, igual aurretik landu gabeko gai batzupe bai, edo ze kontatzen da kantuetan? Bueno, badaude beti nahasita gai pertsonalak eta gai sozialak, hitz egiten dugu adibidez, Eguzki Loreak kantuan online uztartzen ari den maskulinitate toksikoaren ereduaz, eta beste hainbat gai daude baita ere pertsonalak, barnerankoiak, orduan, esan dizudanez, konplexurik gabe saiatu gara hurbiltzen gaietara eta letretara, eta hala erakusten dugu gaur aurkezten dugun liburuzkan. Bai, hori da, hain zuzen gainera oso formaztu politean argitaratu dozuen lan bada, ez da, liburua, bertan deskarga digitalarekin datorrena, nor arduratu da horren diseinuaz, maketazioaz? Iñaki gure artistak egin du aurrean ez daukagu erakusteko moduan, baina Durangoko azoka.eusen daukazu ikusteko egin dugun liburuzka berezia, uste genuelako, agian CD-aren erabilera ez dagoela bere pikuan oraintxe bertan, eta zeo berezia egin genuela orduan. Oso ondo, irakurle eta musikazale eta denak batzeko formatu bat orduan. Besterik gabe, Jon, Jokin, Markel, Iñaki eta Unai, Lore Hilak aurkezten, Axotz, nahi duzuenean da gozatu. Esker, miren.
Hutsunearen sakonan atzeko modurik ez egalean garen elkartu gintuzten berliurek baituta bakoitza bere zauri beltzen indusketan zutik dirau gazteluak baina zer izan da horren ordaina leialtasuna Hutsunearen sakonan atzeko modurik ez egalean garen Ustutako izakiak amaigabeko deman bakearen keinuaz labanak zorrozten uso beltza galean abarzi filmokoan eskua zeldu orduko desegin gaudela Zeruaren sabela patuan galderak datza odei pentsarretan ez da norbera guztiaren neurria ez alda egia guztiaren ardatza eta azpian hiriaren gorpua euskata berriz jantziz zabala gerontzuna libortu aldentzen da ez da parrein Oinurion kaletatik dirautek izan, joek izan Atontzeko ezen, xautzeko inean Ezeren bilan, eta intzeri hauek Xatu nauden, inoiz izan ez Dudan ertan, bihara munaz, bihara munaz Bezen beharrezkoa dudan kezkan Ikeri egiten saiatzeak entatzearen antza Gehiegi dauka Horpegi zaporradon ez dute inor ezagutzen Eta iesaren ideiak elikatzen Koiarka daka Wasta
Telebista sozial nazkanteak logikan neutzen karta boiaz mezukatez zabalduaz koinatu kinuratza Kate begia bulenaren didaktiko Iruzkin gerretako veteranoak Zaldun zuri misoginoak Oi eskeria politikoaren boxera mailea Kate begia bulenaren didaktiko Kate begia bulenaren didaktiko Begia oste bakanala Intelektualen garezuman Kanpai jotze kolektiboan Horratz binidun ikuskilaren Ikuskiari begira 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 Eguerdion. Esan bezala Xotzkara, Bilbotik gatoz, ikastolatik egon gara elkarrekin jotzen, Iñaki, Markel, Txera eta Laurok, eta bateri jole berria daukagu nahi, ez txalo bat berarentzako. Urte bete darama gurekin, baina kontzertu eskasak eman ditugu azkeneko aldian. Bueno, mila esker guztioi etortzearren, badakigu ez dela erreza eta ez dela gogoak biltzeko egun erreza baita, baina asko eskertzen dizuegu bertaratu izatea eta baita ere etxean daudenei gu ikusten streaming bidez. Mila esker. Hau, arrotza da. Ikasi duenak, ez du biltzaren beharrik, sarraia aldatu arren. Zainak sorbatzari begira, zure bezain digun, lorantzeko prest. Galdentzeko eskana inizuke, Euskeran beste berba batzuk datozkit Ta zorion balezkoa Dakariaren batario berdun galtzen ditu Luze doa itxitura gogozkoa hormen kontra Oldartzen naizela barre pisten Hoi hartzun ezaguna norbait klare Zorionaren aie Aie
Mila esker. Ikusten duzu erregistro desberdinekin moldatzen garela, ezen gezurra Mireni kontatu dioguna. Bueno, aprobetxatuko dut abagune hau, txira gitarra aldatzen dagoela, eskerrak emateko hemen lanen dauden teknikari guztiei, produkzio lanetan, kamera lanetan, soinu lanetan, argi lanetan dabiltzenei, zuen aldarrikapenak baita ere entzun daitezela Gora Marea Gorria. Gabe ez gara ezer. Ikiduraren lehen legea. Galdatzeran atortzu bihurtual naizen automatismoan kolekzio huts amaigabeko gaule horretan egindako hausnarketa erdela abuztuaren tankera hartzen doa seguna dena dago kalma zuria gaur gogaituta arrosten zaizkit betiko gozamenak itxantxetan nagoela txosnetako barra olik itxatan abuztuaren tankera hartzen doa seguna dena dago kalma zuria Azten ikasi gelditu gauen ikiduraren lehen legeaztu handi baten
Mila esker. Gogoekin etorri gara. Hau da, 2020 osoan eman dugun kontzertu bakarra. Ez daude gauzak errez kulturarentzako, naiz eta behin eta berriro frogatzen duten antolatzaileek kultura segurua dela. Maika minutu baino ez, bagoaz, amaitzen. Mila esker berriro guztioi etortzearren, 3 kanta geratzen zaizkigu, lore hilak amaitzeko. Aukera badaukazue, eman begiratuko bat, durangokazoka.eusen. Hortxe daude gure liburua eta gure aurreko disko guztiak. Mila esker, Axotz Bilbotik. Kutsa zainetan landan ikusgai, esku ikusten zeinak korkatuak, apurren gateko da gaudenak, ukurtzeko gazte guzen dala, eta nor, da bez, tegaren peskarra, lapurretaren esanaia, bihurritu dute ubeldu arte, gaztu beharra dutenaren, begila osoen aurrez aurre, eta nork xurkatzen du noren odala. Baronen juntzen badugu garai, azkurarik aso emateka. Nor da noren bizkarroi. Begirale naiz, denboraren liburtzean, bestenetan, kizugarrietan. Hautesle naiz, erosketan zuan, zuen erakusleio zabaletan, bartuak pinetatik, paperezeto hau, eta ozpinu sain pinari atxikikakar. Ezazteko mainuen kanpaion soinua, inkudea txatzeko. Akeri naiz, azkenean, hautsa ez talean, eta berdarak egetan, hemen nauzu, banaki eta zu. Urlezari finito guaretan, eta azken dema, lekunera uazten, azto omen nuen gura hau zela. Besteen ganarkia fingatzea, nola bide eza praktikatzea. Kiortasun kitxoa bukatzea, autuaren moldea apurtzea. Mila esker bihotzez. Honekin bagoaz, Axotz gara eta hau da lore hilak. Eguna baden ez dakit, ere mule horrean soilik area dakusatarratzen. Errekaido horretan, txinaurrien martxa dantzut biziraupenaren soinu mingarra.
ez dut asko eskukara bete izan, Aixe guztin jarna sartzeko zakatzak, da aurrean kolekzioa. Hartan zutik oraindik horma bat, barnezen kanporik gabekoa, ate batu tani postan, bultza egin eta aurrean daukat gizadiaren hierrian, faltan botatzen dudanetik soilik gure zimelan eskuetan. Beso zuretuen espalak, lurra salido erretik hilkien, zauri zaharren gixara inork ez ditu itxi, usain ustela dakian aire radioaktiboak. Aurrean daukat izadiaren hierrian, faltan botatzen dudanetik soilik lore hien sortadan. Ekarri ditut plastikozko kantrabeak, gizaki aztu dana berriz josteko planeta honen patu bortitzera, gorputza emanez aurrean dudan gizadiaren hierrian, berriz ernalduko dira loreak behotzi artean erruduna. Mila esker Durango, bagoa zurrunderarte. Gustu hutsa izan da hemen plateruenan jotzea, iztear dagoen honetan. Mila esker Axotzkara Bilbotik. Eskerrik asko, txalo bat zuentzat baita. batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau.
gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako
formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gora bera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik. Baina, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta... Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu.
ezakite surrealista errango nuke, inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz eta pentsatzeut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza.
Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Danori hautseneara hurbiltzeagatik, platerona betetzeagatik eta Durangoko azoka posible egiteagatik aurten ere. Peio eta itxua, jostailua eta harria, hori da ontsa bertan entzungo dugun diskoa. Pare bat galdera askar. Ikusten ditugu hemen gailuak, beroketetan egon direnak ere entzun dute zehoztor, baina zer jaso duzue disko honetan, zer entzungo dugu? Egun ondan hori, guardian. Gu Peio eta itxua gara, esan duz moduen, eta hori hau da gure lehenengo diskoa. Apur badanetik aurkitu zeinkie disko honetan, baina rapeo nahiko gogorrak aurkituko zu, eta gero bai beste doinu batzuk esperimentau dugu, eta beste gai batzuk esperimentau dugu, eta esan leike bastante bidai bat dala gure diskoa. Bidaia hori egingo duzue bertatik bertara, Durangon bertan, zuek ere durangarrak zaretelako. Lotxa ematen du etxean orkesteak? Bizi garen gara honegaz, hain dugu bakarrik bi kontzertu eta bisek izango die Durangon, ez? Ez dugu eukin beste aukerari, baina horrek aprobetxau ben bidie eta nik uste disfrutauko zuela eta hori espero dugu ez, hemen zauzien dan hori disfrutetia kontzertu dauz. Importante, pare bat gauza garrantzitsu, batetik, diskoa nahi dutenak eta zuen musika entzun nahi dutenak, gaurko froga entzun ostean, non lortu dezakete diskoa, eta bestetik, emanaldirik baldin badaukazu, bota hoien datak. Eta ez baldin badaukazue, kontratazioa zabalik dagoela botako dugu. Hori, karo etorri izan gara jau ez, zelan diskuetan diskuek askorik ez die saltzen eta ez die konsumitzen, badeko gu 2004ko kotxeren bate sartzegu disku hor, baina beste lan normalien ez dugu entzuten eta horregaitik atara dugu gure diskuen metxero formatuen, merchandisingan eta musika formatuen arteko oreka bat sortuz, eta metxero horrek eukingo dau kodigo QR bat deskargetako eta horretaz aparte, deskarga libreaz aparte, eukingo zube bai metxero bat, bi gauzak apur bat nastute. Peio eta itxua, jostailua eta harria. Benga bagatoz taula gainera, ongi etorri denoi maiteak, zelandaru ozue bakardadea dena doa ondo zuen etxean. Salbu espenak eta bitarteak, epoka honetako gizartea, mami aldatu da tamalez bapatean dena egin behar da sarean.
Peio eta Itxua taldea, rapeoak Duran galdean, enbiogun espaziontzi aspaldiritxitako harri bitxiak, ahoan aldatzeko egarria, sampleo berrera bilgarriak aurkezten gara, esaten dizut hau da jostailua eta harria. Bueno, guardion dana, oie, hau da! Zortzilerroko entzierroa, zure belarritara, raparen barren armak, astindu zure ganbara. Itzaren jakitzan, ontan du jakintza, azkarate karatea eiten du aditzaz, rimen eskutitzaz, lasaituz bizitza, ez dut bete bizaz, kantatzen genbiltzan, gorrotoa barruan dugu hau da bizitza, zapaltzen gaituen horri ostika da bortitza. Jakin zefatzen balkoian erlauntzak, nogaz pasa erlojuen horratzak, danoren gurpilean nahi ditudan arantzak, kontzientziaren balak dira kanta ondako hitzak, barra bila jango dizkit printzen biziprintza, kiker horien erreak erreko ditugu errez, naitzaituenak erabilantegian lan hau, zizabezoa zelako Elizara Bolondre, zer demontres están llevando el bote. Eskupilotan gabiltza, buroa mantentzen zonan, hip-hopa ez baduzu maite, ez etorri hona aitona. Ze mikroatzean ez ditu nahi dituzun txamponak, urdinak eta frankiza jartzen ditugu forman, gerriko gorriarekin odola da sintoma. Ze eskua sartzen da bintzaiena ez dengona, zango gorra dugu hemen eta ez horiona, ez da gurutza tokatu ze aurpegiz gato zona. Zela nahi duzu horrela ez jartzea, hainekatuta bagaude, soltze el poble, salva el poble, zue jarraitu, hortan bazpare. Txakurrak, dakarzazue beldurra, igualak zarete zue Playmobiletan. Porra, baltzurra, robotak dakarre gurra, pintza formako eskuak buru hutsetan. Mango beltza dantzateko eta kosinatzeko fila, zartzko mangautakoa, grande libre mutila. Itxasontzi baten, kutxar errorretan, burgosera buelta zatozen furgonetan. Agila horiz tapetan, lanan parte alda bertan sartutako anfetak, porra gogorraz gotzeko hiritarraren kopeta. Zer izan nahi duten jakin nahi izatak gatu benetan, egutzen zabiltzala jendea, gure auzoko kaletan, bera zabiltzanean nire herriko bibliotekan ateratzen txupapoiaz bat izateko bortaketan, batekoa patrulletan, nazioa metrailetan, madero zatozen bezala eman zazu buelta. Eman zazu buelta, eman zazu buelta. Bueno, hau da gure lehenengo kantie, errezteko naizena, eta bueno, apur bat, sorrera eukin zaben Kataluniako mobidien eta apur bat etorri jaten hori bururez, zelan, garai hau heldu baino lehen hau eta oin ja honi jo gehiago zelan polizia sobretan da bien herri honetan, eta zelan sobraudan beti, eta zelan hemen bantxok izen gauzela zelan urratu dien, ez? Euskalduno deko guzen eskubide guztizek, eta bueno, apur bat horregaitik egin dugu kanta hau. Oindoie bigarrena gaztaren bila. Bueno, ez dakiti aldan ez dule egin, baina bueno, ez dule bate gazaztena kanta hau. Mikrofon check, jarri zazuz kanta hauek, kalera hasi bet, horientzan natorni kantatzera, Euskaldun barrien semea, eskolan bizkaiera batu gaitezen, ostia lehen gutenak euskera, ta ezin badabe tranquil pasatuko gabestera, ez bagaulertzen batera, erabili gaztelera, baina nire respeta jasoko du saiakera, gustatzen bazaizu etorri, bestela joan etxera, zeren jarto zerruzten zabiz bihar, modalak zaindu ezazuz ezaitez jarri holda, korzeren gero zapora torrasko dator zugan abizkor, suplikatzeko asmotan amaika dizor, odola borborkal inbidiaz dintilizka, te toman y te dejan ser zara dilista, gaztaren bila etortzen dira lagizarrista, Sabino Arana direla eskaintzen dute izan, jangoiko ataman gizarrak nahi ditu zizkalizka, pista bakarra emango dizu, hemendik egizta,
ahoskatu beharra dena, pausuz pausu dana, arrazoitzeko. Ibili beharra gara hemen, ez aitez jarri heiterranker horren pareko. Lasai hemendik ez gabiltza, luzuzko musu huts horien motxilez lepo. Kontzierto noiz baiti biltzea, zuri urdaiean zerez kontzierto. Gugurera gabiltza tontaina kontainer marroian, izilik zauzo beto. Zenbat mukizu dato, zenbat parrataratzen, ozen ugazabain da trapero, zelako akaboz, leziren janterkati euskata orain dira riñonera. Trapero horien txustan eme dira, kaiera moda pasajera, puska gauza buruentzat aferak. Dena onarturik dago, baina esaldi berean. Herri honetaz hasi jakintzu asko dago esartzen dogma, gero negarreiten dutenak sorturiko horma. Ikustean txiro zigortzen gidatzen zu moda, mandamiento karga horrek, porrotik pasauko dodasa. Eskerrik asko. Peio eta itxua gara hemen, txalo bero bat itxuan txako. Hemen da biloen dela urte asko hemen. Eta hemen jarraitzen dugu eta sortzeko horregaz jarraitzen dugu, ez? Naiz eta martxuotik abizen estudio barik, ikusi osuen ez gelditu nazaire bari, baina hori da ez teko guleko lekuriken saietako naiz eta eukin dugun kontzertu emoteko, eta horregaitik eskerrak emon behai plateruenari eta sokari eta guri aukera hau emon dozku zuen hoi. Eta bueno, Durangotik gatoz ez izan dugu moduen, juntau ginen musikari dotzegun maitasun horregaitik juntau ginen eta hasi ginen kantak eiten, lehengo bat, gero besti, eta bueno, amaitu dugu disko bat eiten. Eta bueno, disko hori hau etorri baino lehen hau hauen prestaute, baina akizue beste dana, ez? Eta hori gero bai disko honetan bai, Durangori hainbat referentzia indotxeguz, azken finien horregait mengu garelako, eta Durango hainbeste falta dan herri arrotasun hori apur bat erakusteko bai, ez? Ikusten dugu zelan Durangaldien oso arro dauzen Elorri okuek, beste hainbat herritakuek ere arro dauzen euren herri segaitik, eta Durango badeko zuzein txarra eta beste gauza asko, ez dugu lemaite asko gure herriz, ez? Eta apur bat esfortzu hori bai, gure partetik egin dugu, hemengo garelako, eta bueno, Mataderon ibilten garelako, hemen ibilten garelako beti, eta maite guleko herri hau, ez? Durango bizero, bizero, Durango bizero, bizero. Beste egun bat balkoiaren ostean, zer berri ekarriko dut biharko egunean. Gizaki arrunta elur maluta giza gainetik ideiak berantz bidean. Naiz norbait hemen galduta da umea, larrua jozarri horri geratu da sumea. Benga peio hau duzu altxatzeko unea. Zutitu zaiten! Arkatza zorroztu ondoren bilatzen badut bakea, ezi eza da zuturra eman beraz maitea. Jode! Baina batek daki, ea gazpaditik, ibiliote zaren ametxorren atzetik, zazien azpitik, kaiera hartzeko irrikiz. Gauzak aldatzeko egarriz, bestetan horri zurian begiak dirdirka, aldatzen naiz aldizka, parkan azazu aizpa, ez du nire bizitza kontatu nahi biztan. Burutazioak notazen apuntatzen, asetzen naiz albada arnasa hartzen, ea hartzen naizen.
hip-hopa gure erara, gure bizitza baizen. Kantuka hasi zen mutil bildurtian, saiatzen lagintzen dositan egiak. Itzjarioa bertsoak izegian, ukitu naizen hortzi mugaz naiz jakin erdia, izerdia zigo naiz zituen zenbakiak. Mina film batekin, plateretan itxua, errimo berri gordinekin marraskilikatxua. Aberriz herri honi bengoz barduen maiua, egunen baten emateko egin nuen aipua. Kaina emateari ekin lapitzitzelarekin, ametsak iskribatzen ez joateko dena berdin, pintzelatzen ditugu, kontraesanak kantuan, aurrera ez doazen gauzak, atzera kontuak, gazte desegonkorrak ez dakartza altxorrak, arrato jorrek hiltzera soilik dator katua. Jostaiua sarria berpizten zebilela, mutilotxatua, iztegi herrimatu dundea bruako gaitua, ubide gorriekin begitan utzi ezalgaitua, jarri nuen eurria doinua eta amets baten helmuga, zure zama erdibitzeko plateruen anudan. Eskua altxatu zatzera akuslea, atara artez primituz burua, atara artez primituz burua. Atara artez primituz burua. Eskerrik asko. Ba, venga! Marroietan ipide sartzen marroitik erretzen, bajoietan gora joaten renloia jorratzen, zuken boia zen biltzalanengoen ja improvisatzen, loia kanbora botatzen egin arte feten. Ikusi ostean bideoklipetan, dituzu nain beste mistake, bakarrik ikasi dut hau ez daukatela izteik, antzes leona zara baina belarriak ez dira pizten. Zeska jau behin entzute arren, hemen basara albiste. Compadre, ez hasi negarrez, haiekin saiatzen saltzen zabiz gorputza hiltzen, baina baganda bilen arran aztazetzen alpiztez, maiz badituzun agenda, jamaika izen, hip-hoparren den ez dizut izten. Arkak usoak eta usoak, dabiz auzoan, aspaldi zaldizua zirela kuartelera jauntxoak. Zamalanak erdi bana, zarama banan-banan, kantan zangalatra baktari malanduaz drama, elkar laguntzen dugu zailtzean panorama. Baimendu zituztenak bankuen reskaten rondak, gerra jarri zituzten odolezko alfombrak, 37an bombardeak eta frankiste bajatuz Durangoko erroldak. Hegazkinetatik zua jauten zen bezala, lergaiak betikora, ez da nire zona, Durango dizerura itxuan ritmo zitalak, jaurtitzen dizkizu belarrira zuri bombak. Bite derren aizepene, burura datozkit barrak, euskal rapa makala dala, esan az eta barra, ematen duzu nahi balaz, ez aukaiteko beharra entzun ez duguna gero esan garela txarrak, ez dugu farratzen ditugula maikaskin, baina gu bizibitatean hau ezin da hil. Arkak usoak eta usoak, dabiz auzoan, aspaldi zaldiz joan zirela kuartelera jauntxoak. Zamalanak erdi bana, zaraman banan-banan, kantan zangalatra baktari malanduaz drama, elkar laguntzen dugu zailtzean panorama. Txalo bero bat! Bueno, ba, oiez aurrera. Gura hartu, lasai. Etxien gauzta. Bueno, gustora zauzia, laser. Ai, eskertzen da, eskertzen da. Bueno, ba, hori sorpresatxoa dekogu. Gugaz etorriko da gugaz lan eiten egondan lagun handi bat.
honetan asko lagundu goskune, eta, bueno, musikagaz erlaziorik ez tekon beste gauza askogaz behai laguntzen egon dana beti. Gu enbiogu kolektiboen parte gara, Euskal Herriko hip-hop kolektibo bat, eta, bueno, hasi ginen kanta batzuk grabetan eta hori, eta hori kuarentena hasi zanien, haietako batek itxigin juen, el puto jor, ikusten duzuen moduen itxuan kamiseta, eta, bueno, hori itxin gaitu, baina, bueno, bere kantak jarraituko dabe honetan laua izetara, zen dana, eta, bueno, indogu vinilo txobat bere omenez, eta, bueno, eukingo zue asokan behai, metxeru eta aparte, eta, bueno, Bitzalat rekordzen eskutik, kizuenez, bueno, edo igual ez dakizue, Bitzalat da itxuako indela urte bastante montauzaben disketxe propizue, disketxiek egiten ari zien gauzeetatik iesi, apur bat, ez? Eta, bueno, horren eskutik atarako dugu bai, eta, bueno, apur bat arira juten ja, presentako txuegu Babu, a.k.a. Gunflow, in the area, hemen dau! Eguardion. Yeah. Luai the giant takes a bro, not done peace and love. Man lima yena sama baba lala yena bro. Luai the giant takes a bro, not done peace and love. Man lima yena sama baba lala yena bro. Ichua, let's get it. Yo. Guarda, che non ti pongo nervioso, Luai the giant takes a bro, not done peace and love. Yeah. Penak zaindurrena, gaituenak baitu dena. Gunflow, Pedro, Ichua. Luai the giant takes a bro, not done peace and love. Baitu penak, zaindurrena. Malima yene sama popolala yene bro. Lana pionada zio hau biontara. Zuretzako fratelo odolezko lerrokada. Sarritan sakontzen duena konversazioa gaba. Berrizten di motivazioa azkenengo bolada. Badakiten naizela beti, espero zenuena, baina hitz gutxitan aritzen naiz ez ditut maite pseudolagun pelma. Brother, barnean duzun altxorra, gaurko gorte, tontolapikoak bezala malkoak zukaldatu orde, segin kasu jarritzazu dena inorder, zerua dome karo ere, ez dozu eukingo orbez, hemen gaude lasai jode, retorriko dira lorpenak itxoin favor. Luai the giant takes a bro, not done peace and love. Yeah, get up. Zaindurrena, baitu dena. Gunflow, Pedro, Ichua. Luai the giant takes a bro, not done peace and love. Baitu pena, zaindurrena. Malima yene sama popolala yene bro. Yo, pour yalla saka jami ci ay order. Ba muy binde tago ulla brother. Calling in your one blood, nañ bokk wéy. Yaay sama brother, talal naa la hand. Deex ki ñu yàlla soob nañ ci ànd pay. Bu ñu xaajaloo may noonu li ñu ree. Doon ak suma énergie ma doon sa oxygène. Mission bi xat na mais bu ñu booloo nañ ci génn. Peace, love and harmony na fees ci xol yi bro. Ma bro de line da moo. Soxla wu ma ndomba tul ndax moom laa getter wow. Li ñu boole ma bro, du compétition. Bu ma sañoon ci sa life doo am déception. Def naa la suma xol yéene la suma xel. Nit bu doon tànn ña koy suuli bon ma jox la bel. Yaay sama brother. Aduna du ma sa métti ba ma def la noon. Come on. What? Baitu pena, zaindurrena, baitu dena. Gunflow, Pedro, Ichua. Luai the giant takes a bro, not done peace and love. Baitu pena, zaindurrena. Malima yene sama popolala yene bro. Rak. Gila naan sa ngul, sa taar la la bëggal. Fi ma jaar bul fa jaar
takapan. Besarkada bat mak, zurekin igotzen aldapak. Yo, Baganaga yoko, jumping jump, the basuri on we better jump. Egan, egizazu egan, bizitzako zelaietan zehar. Full am gelnar, atakel nesaja mai, maisa defenseur. Yegel baropi se mas, maisa ascenseur. Bimala tek da fakawe non amo fibla. Jokatu zurtziaz, horretu garrantzia. Bidean anaia erortzan esazutziaz, pian zabaltzazuz begiak, zertan oiten premia. Txakurzar biziak, txakalatia badator makila mai gainean. Word up. Ayo, and Bila me fa salam alaikum. Nanga Jeff Mang fi Njora Wally Cham. Click, clack, zigzag, gun flow, cheese pass. Jambe de flashback, max sama clicker. Kloral sa 3 car, beginner mon sa placar. Sekhal sa cigar, max sa may V-bar. Bankat ni Gelawar, Bilboba D, 80 cents sa may bankar. Peyo nyowo. Itzen bronken erronkan, mintzen gortak askotan, atzotiz gordinak, dakarkiguz kanta hontan zikintzen bikaz bloka, sortzen du hip-hopa, buruaren ateari joka sortzen koplen sopa. Baina askotan ez gaitu esen basearen sokak. Herrimen negarriaz geratzen gara itota, baina jausten garen arren ez gauzulez lotan. Egoak ez ikindu egoaren galipotaz. Txalo bero bat, gauflo bentsako mesedez. Eskerrik asko Durango, eskerrik asko Plateruena. Bueno, antes de nada les voy a dar las gracias a estos dos amigos, estas dos máquinas que están aquí, por haberme invitado para compartir este escenario con vosotros. Eskerrik asko, Bai. Eta, por otra parte, zorionak de bai. Felicidades por el trabajo maravilloso que habéis hecho, tío. Es un trabajo muy guapo, que se ha currado mucho. Sobre todo, esta máquina que ha escrito unas letras que me han llenado. Eso es hip hop. Hip hop. Hip hop no es un juego, hip hop no es droga, hip hop no es violencia, hip hop no es sexo, no. Hip hop es conciencia y tú nos lo has demostrado en tus letras, que hemos visto que ya la conciencia está ahí. Hip hop nos une a todos. Y esa eskerrik asko zuei, y es por presentarse aquí, que sepáis, estamos atravesando una situación muy complicada, muy difícil. Pero bueno, a pesar de todo, creo que estamos unidos todos y que sepáis que vosotros sois la energía de la cultura, sois la energía de los artistas que están aquí. Así que eskerrik asko. Venga, va. Agur. Bueno, azkenengo kantarekin goiez. Bueno, hori, azkenengo kantarekin goiez. Zenbat delirio denboraren poderioz, zenbat nervio kritikaren ondorioz, kontu zure hurbilekoa bilakatu zarerio, batzutan galdetzea ez da izaten gomendio. Ondo egiten saiatzen denari ekaitza datorkio, barrezka datozu gana milaka komentario, pantaiatzean tontoena bihurtzen da autoritario, zaunka egiteak bakarrik guri ez digu balio. Betiko tinko baloiaztiko zelaian fiinko gola sartuta listo. Areara eltzean naiz ez latan, beti nabiltzelatan. Doaia hankan ez dut utxe egiten, sekula santan, revulsibo bat, azkenengo txampan, eskugabe pedaleatzen azkenengo etapan. Ez da bera lagun kopuru edo ezagunen zerrenda, nahi zuzun amaika-mendaz, beteta agenda, zein den zure prendenten da. Berdin du nire almendra, non pasetatzuz linkak, eruteko horrek pintak. Famatua izan nahi baduzu hartutan den bat, benga pedaleatzea beste batek izan leyenda, lau pedal baditu ez da hori txirringa. Ematen bakarrik turra ez irabaziturra, zure taparen ginda erabiltza xiringa, entxufe estopatzea eta ematea estanda, tiru truk VIP-an solo en clubs. Saldu zarela runt, herriko Robin Hood, tosatzen duzuzuk
Portadetan pospozik gaurkoan ikusi zaitu gaina zer saltzen duk zerien gizurru. Zorua sendotu didanak zerua badu merezi, zere ginen aleginen frituak direnan hasi. Anaiaren lepoa danon lanaz nahi du jantzi, ez ezazua antzi, ez ezazu beste nahi txatxi, kontrolpeiztean ez jauzi, hortan ez aitez hasi, baina denok maizuen tenoreak oi ditugu ikasi jo. Oi ditugu ikasi jo. Irabazi nahi duena kantatzea zogilea, herri honetan bihurtzen du folka erromeria, sustraietako musika eiten da aspergarria, jiran kilometrajea baita metro erdia. Jai bakotzeko pote ostean da biltza berdinak, erdal hizkuntzak birrintzen aurikularrizkinak, hizkuntzanek baldakar ezina edo irakurle zena izaten zuletzen zumen finak. Gailendu nahi duenak ez dagokion goia, lehen bailen azten dituaren kanta hoia. Enaizaziko korrikas bada nire sasoia, baina kontu zerretzen duela nire flowzukoiak. Hau kantatzen bat dizu garbitzeko nire loia, ez espero eredugarri direnik nire rengloiak, ez ekarri paranoiak. Ez batidazu inoiz musikaz galdetu behar, badaki zer daukazu niri galdetzear. Zertarako hasi naizen onta eta zergatik dudan beharri, bitxa motxila zeinean soinua heltzear. Hortziri begira, barru honetan zehar, patroi berdinean, sasoiz ezinean, gabiltzanean jotzen buruaren timbreak. Haze ez ustea, holan biluztea. 80 BPM-aren aurrean ta gero kalean. Falta zai bakea, errepide ezea, gailenduz bidea. Gailenduz bidea, errepide ezeak. Eskerrik asko dano eta eskerrik asko etorri zarienak, hor pantaiatzien zabizienak bebai, gelditu zarienak entrada barik, azokari bebai. Eta bueno, kultura eskubide bat ala eskatzen dozuen danoi. Kultura ez da aizialdi bat, behar bat baizik. Hori bebai aztu barik. Kultura behar bat da. Ez da gure osunien bai eta gure osunien ez. Kultura behar bat da. Eskerrik asko. Eskerrik asko berai Durangoko plateroenari, garai honetatik, pena handia da gertatzen ari dena, baina, espero dugu proiektu berriak garatzea Durangon, zein plateruenan, zein, eskerrik asko bebai Ibaneri, gure teknikoari, eskerrik asko Ground Floori, Durangoko azokari, da Otxeneari, eta, eskerrik asko guztiei. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin, birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza.
une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu? Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera, zorra gora, kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu? Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea
lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten, esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza.
ez, bai, orain. Eskerrik asko ahotseneara hurbiltzeagatik, platerona betetzeagatik, eta batez ere eguerdiko ordu hauetan. Oraintxe bertan prestatzen ari dira Silisiz Grizzlies taldeko kideak. Ez dakit batek gurekin hitz egiteko aukera daukan edo gogoa, baina bueno. Galetuko diegu, batez ere, zer topatuko dugun euren lehenengo diskoan, zer egin dozue? Beñatan, nola, Antxustegi grabatu du diskoa, kantakoitza, ez da, bere mundua desela da, ez da, kantakoitza zerotik aztega, ez da gau estilo propio fijatuik, zehatzik, eta ez da, danetik aurkituko ez zuen zedia. Beñat Antxustegirekin egin dozue, Fisis vs. Nomos, Zaldibarren grabatu dozue. Eta batez ere, jende animatu dezagun euren etxeetan jarraitzen digutenak eta hemen daudenak baita ere gustura entzuten baldin bazaituzte, batetik diskoa non topatu dezaketen, hori ja badakigu? Bai, diska hor sarean salgai dago, printzipioz, Bandcampen jarri dugu, plataforma hortan, eta baita ere, guk eskura eman ditzazkegu, sare sozialetatik, mezu albiale ezkero, baita ere Durangoko azokan noski, hemen eskuragai, eta, hortxe, gertu. Eta jotzeko desietan, ez? Edozein tokitan eta edozein plazatan dala, Hori beti. Bai, gogo handikin egia esan. Bera aukera deko zuen, oin lehenengo kontzertua, Silisiz Grizzlies. Eskerrik asko. Lekurik apostu etxe gehiago landu ina eta etxe bat Globo Uberdak adefai protesta eta sarada duelatu eta zua errefiusatu eiarrera turismo haueko iria saldu da ordute bilatzen zuten agiri bat galdezka
Eskerrik asko, bai. Tren barruan desbideratzen erraietan eta nadago kokatua gaizki ez da bizi gixafua erruki etzalki eguzki izpia erruki etzalki eguzki izpira orain goregea, herria baino asko zobea, ezer ezekitaren nekea, haigu kadu Kristo ala bazen, hankatarte ami askatuz, eskariak ez dira maitu, zazpi bizitza luzez ditu, kadu gurtu erre gutu egun irian zito bizitietan, zinez menetan, luziz galutan, Katu legea, krudera data, bilbo datonduz, existitzen da, buru orteak, zazpiak jora. Mi esker. Eskerrik asko, bai.
to blame, but his fate was sealed with a bloodstained chain. Down he went, down the path of pain. Fear and loathing, he felt that twain. We never know if it's sent your rain. And whispered softly, don't follow me, no. Mother Nature with a crooked nose, yeah. Loomed above him in a frightening pose, yeah. He stroked the leaves and he plucked her thorns and asked the word the devil mourns. Go right and left then enter the cave into the void of darkness. I am the mighty devil now. Here's a fire for your cigarette. Come over here, sit by the fire. Gotta tell you why God is an asshole. Bueno, mila esker gerturatu zaten guztioi. Eskertzen da, bazkal orduan, ordu iterditan, honea etorri izana. Osea, hori da. Eskerrik asko. Bai. Bueno, ja ikusten ari dela jendea etxean, aprobetxatuko gu eta zorionak Jon eta Aizea gaur justo behen urte betzea, hori, zorion. Wonder what I see. You can even wonder what I see. You can even wonder what I see. You can even wonder what I see. Hoes in my bucket. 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 Hoes in my bucket.
see. You can even wonder what I see. You can even wonder what I see. You can even wonder what I see. Hoes in my bucket. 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 Kanti gure azkeneko diskoan singela izan da, honetan egunetan YouTubeen aukizue ikusteko moduen, así que ia guztien batzen. Dena, mugitzen ari da, errepidean nagoela, zura bioak bertan dira, alde batetik bestera, iluntasuna nagusi, ezer ez bidean ikusi, baina bara zerra gertuta, basoko oreinak galduta, autoak geratu behar izan, luzeak piztuta aurrean, baina edariak ez du barkatzen, batzeko aldea iluminatzen, betikoak ere txedera, eioak etxita galka, zerrari zaramen, basoko oreina egusten, kendu erditik, orain basora itzuli, kendu erditik, orain basora itzuli. Kendu erditik, orain basora itzuli. Kendu erditik, orain basora itzuli. Ze animali, eman karneta eta dene, etxen zaitezu segituan, eskua jarri goikaldian, tira egin ezatuko, jadar jarri tira harbon, zerbait edan oso, Jagermeisterra seguru. Kendu
Zian egiten bat zuen dantzan, eskertuko da izan. Así que animeu. Bueno, eskerrik asko Durangoko Azokari olako aukera emateagatik, eta Otxeneari eta Plateronari ere bai. Mila esker. Mezu garrantzitsu bat ere, egoera honek ez du laguntzen, baina besarka handi bat musika teknikariei, mundu hontaz bizi diren hoiei, egoera zaila dira, eta espero dugu ja hemendik aurrera dana altxatzen jutea, osea, mila esker denoi eta besarka handi bat eiei. treat me good. My mama treat me right. My mama give me superpower, and it makes me feel so good, so good, yeah, yeah, so good, so good.
feels so good. It's so good. Hey. Bukatu dugu, eskerrik asko da noi. Urtetekotan diskoak oso salgai, así que guda zuen, urte behatzuen, azu erosi, eskerrik asko. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere, Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar du plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hoxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durango. Arratsaldeon, entzuten da? Bai? Eskerrik asko ahotsenera hurbiltzeagatik arratsaldeko ordu hauetan, eskerrik asko oholtza hau betetzera doazen Maria Ribero eta tribu bandako kideak, baita ere, eta Durango azoka posible egiten ari zareten guztioi, bai emanaldiak posible egiten eta baita ere hemen bertaratzen eta aretoak betetzen, platerona betetzen eta landako gunea betetzen baita ere. Maria Ribero, parentesiak aurkestera zatoz, dagoeneko martxan eta kalean dagoen diskoa, kontzertu batzuk eginda. Nolako sentsazioa diskoa atera dozunetik eta gaurko emanaldira bitartea, zer eman dizu parentesiak? Bueno, egoera berezia denez, momentu bereziazko, atera nuenetik, ustutzearen sentsazio hori eduki nuela, gainera itzialdian, eta ostean, eta ja orkesten dudanean, gozamena, kristolakoa, antsietatearekin bizi dugu zuzenekoak, eta oso berezia da. Sortekoa, baina, kontzertuak ikusteko aukera daukagulako gaurkoan. Maria, non topatuko dugu diskoa, eta ez bakarrik hori baizik, eta hurrengo emanaldiak noiz izango dira? Diskoa erosteko, mariarribero.eus webunean dauzalgai, eta hurrengo emanaldiak, abenduaren 19an Katakraken, Iruñan, eta urtarrian 8an Orozkon, momentuz horiek. Eta Durango azokako webunean baita ere, ez bitartean. Eskerrik asko, Maria Ribero, parentesiak. Hitz pozoinduekin izorratuta eguna, menpekotasuneko askatasuna. Ahoa itzita eta zilborrari begira, nahi gaituzte barrurantz begira laguna. Pozik egotea derrigorrezko autua, irribarre bat itzatzi zauri baten gainean,
inpozatutako tristura ez dagoen bezala. Galdu edo irabaztearen beldurrak, norberaren amilegiak zaintzea. Etengabeko bilaketaren albo kalteak, pozik egotea derrigorrezko autua, irribarre bat itzatzi zauri baten gainean, inpozatutako askatasunik ala, inpozatutako tristura ez dagoen bezala. Pozik egotea derrigorrezko autua, irribarre bat itzatzi zauri baten gainean, inpozatutako askatasunik ala, inpozatutako tristura ez dagoen bezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko gerturatzeagatik. Bueno, hemen publikoan zaudeten hori eskerrik asko eta etxeetan zaudeten hori bebai gure parentesiak orkestra gatoz tribu bandarekin batera. Eta parentesi artean dauden testuak irakurri behar dira osotasuna ondo ulertzeko. Eta kasu hontan disko hau entzun da, ni hobeto ulertzeko aukera dela uste dut. Beraz, hona hemen parentesiak. Ireki egiten ditugu tartean dagoenari kasu egiteko eta izten ditu ezak behar genuenari zarratzeko betirako, betirako. Hitzei baino intentzioari baino goxotasunari erreparatzen diogu. Hitzek ahalegin arte parentesian gaude.
goxotasunari erreparatzen diogu. Hitzek ahalegin arte parentesian gaude. Esker. Topatu zaitut bide erdian, ta ezin aurrera egin. Albo batetik zaiatzen naiz, ta ezin aurrera egin. Zuntzitu bati. Atzera bi pauso emanita, indarrez bultza egin. Begiak itzi eta pauso bakoitzari indarrez eutzi, indarrez eutzi. Bultza egin eta indarra falta bazaizu, baimendu burua eta lo egin. Bultza egin eskua luzatzen badidazu, nirea hartu eta dantzatu. Bultza egin eskua luzatzen badidazu, nirea hartu eta dantzatu. Bultza egin eta indarrez eutzi, eta indarrez eutzi. Topatu zaitut bide erdian. Mi esker. Bueno, urrengo kanta aurkeztera noala konturatzen naiz. Bidean deitzen da orduan, bidearekin tematuta nagoela edo tematuta nengoela kantu hauek konposatzerakoan. Baina, bueno, bidean egotera, naiz eta bide kaskarra izan, bizirik egotea da bentsat. Hori bada, beraz, bidean egoteagatik pozik. Bideko aztarnak ezabatzen direnean, helmugarik gabe ibiltzen garenean, topatzen duguna da bidea. Ikusi barik ibiltzen garenean, gorputza gidari bihurtzen dugunean, topatzen duguna da bidea. Ezer espero barik gaudenean, egin gabe gaudenean, topatzen duguna da bidea. Zeruari begiratzen diogunean, oinak ez dalita ibiltzen garenean.
eskuak aukerak bihurtzen ditunean aldapan gora goazenean. Zer espero barik gaudenean, amets egin gabe gaudenean, topatzen duguna bidea. Zer espero barik gaudenean, amets egin gabe gaudenean, topatzen duguna bidea. Zer espero barik gaudenean, amets egin gabe gaudenean, topatzen duguna bidea. Eskerrik asko. Nabil eta nabielako nago haineke, ikusirik denok hain urrun, gauzak hain ilun, begiak hain lauso, eskuak hain utik. Nabil eta nabielako nago hain ziki. Lourdes Iriondo, hala ere. Lourdes Iriondo hori esker, Maurizia Aldeturriagari esker, Maite Idirini esker, Estitzuri esker, egon diren emakume sortzaileei esker, gaur hemen gaude, beraiek bidea ireki zigutelako, eta hemen jarraituko dugu, eta garenak gara nahi duguna alegia eurei esker. God.
Behar gainean gaur erantza bihotz da burudunak zutan buru gabea dura gabea ere noiz behinka bagara. Bueno, disko honetan hainbat kolaborazio egon dira, gaur ezin dira hemen egon, baina eurei esker ere parentesiak borobiagoa da, handiagoa da. Eskerrik asko hemetik Iker Lauroba, Miguel de la Rosa eta Zurine Hidalgori, Inora. Eskerrik asko. Bueno, pixkanaka agurtzea tokatzen da, eta batez ere eskerrak emotea. Hautzeneari alternatiba izateagatik eta hor egoteagatik beti eskaini diguten eszenatoki hauengatik eta duintasunagatik, mila esker. Eta orokorrean kultura bizirik mantentzen dutenei eskerrik asko, zuei eskerrik asko hemen egoteagatik, gurekin egoteagatik, eta hoxe,
Urrengo kanta begiak ireki deitzen da, baina ez dago lotuta esan duanarekin, edo bai. Creía ver mentir, buscabas verte en mí, soñando con la ausencia de los muros por vivir. Miramos siempre al fin, buscando ser feliz, abrir los ojos en cada dirección. Será mi frontera, será la frontera, será la frontera. Zuekin elikasen duguna Lotzarekin handitzen dena gozatu dezakegun hori bekatu bihurtuz gozatu dezakegun hori bekatu. Azalak debekatuz. Mila esker. Bueno, gaur tribu bandarekin etorri naiz, Josean Baie, Eriz Perez eta Gorka Txamorro mesedez txalo bero bat. Teknikari argi, soinu teknikari guztiei, langile guztiei, hemen zaudeten guztiei benetan mila esker placer bat. Beste behin, espero dugu hau dana askar pasatzea eta beste errealitate bat eraikitzea. Eta hoxe, ez dakit zelan hasi, eta ez dakit zelan bukaera hon bat egin, baina egin behar dugu, harina.
Azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko Azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entzate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen.
hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hoxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Arratzalde ondan hori, eskerrik asko Plateroenara hurbiltzeagatik, hemen gaude azokako azken eguneko kontzertuetaz gozatzen, eta hurrengoak ahotsenean Raitz dira, Donostiatik datoz, eta Raquel Arenazaren bakarkako proiektua da. Nola doa, zelako harrera izaten ari da orain arte? Harrera oso ona, hasteko gu oso pozik gaude, horrela hasi ginen, ni gitarrakin bestiak bakarri jotzen ditu, baina Xalbata estik esan zuten hori ezintzula horrela jarraitu, eta talde bat egin behar genula. Orduan, poema horiek, azken finean poema eta letra batzuetatik jaiotzen dira bestiak, elkarrekin musikatu genitun, eta entzungo dezuena izango da atera zena. Oso ondo, Esti Beraza eta Xalbar Ramirezekin batera zaude gaur, eta horrela egiten dituzu, okerrez banago aurkezpenak, ezta? Bai. Hirukotean. Hasieratik nahiko argi zenuen ze soinu izango zuen proiektu honek, ze norabidetan eraman nahi zenuen, ze aurretik batzatoz kobanetik, zuek dano bezala, zu Fisis versus Nomosen ere bai. Ez dakit argi zenuen norabide hori? Hasieran argi geneukala, sintetizadore soinu batzuk egon behar zirela, eta soinu elektronikoak, baina minimalismotik hasi ginen, de hecho, lehenengo kontzertuak soinu kaja batekin izan ziren, soinu kutre horiek gustatzen zaizki gure bai, eta egia esan, emaitza guztiz ezberdina da, hasi ginen ideiarekin konparatuta, ze Xalba hasi izan bateria jotzen, lehendabizi, baina gupekero esan zunez, gitarra berak jo behartzula, eta holaxe hau sortu zen, eta hasieran ez genekiena, izan zen adibidez, musika guztiak egiten duela letrak esaten duen berdina, eta azkenean, iluntasun hori hartu du, eta sakontasun hori ere hor badago. Oso ondo.
Viniloan argitaratu duzu, baita CD formatuan ere, balio duterekin, pixka bat komunidade polit bat osatu duzu Donostia alde hortan, proiektu oso interesgarriekin, esango dugu, besterik gabe Durangoko Azokako webgunean badagoela salgai, denda virtualean, eta nahi duenak egin dezala klik eta erosi dezala eta jaso dezala etxean. Eta, besterik gabe, gozatu zazuela eta eskerrik asko hurbiltzeagatik. Eskerrik asko, Miren. Baina jada ez da nahikoa ez ikusi esaten du ere malkoak arrastoa bihotzean uzten du nere sustraiak elikatzen badu ostole horra iratzar gailua irudi joka dagoen soinua baina zuzara deika dagoena ama maite ditugunak ta ezin dugu inguruko aizotu kea ez da beti zarra haize likido ta hotza kea ez da beti grisa beltza kea ez da beti kea beti ez da Txiko dut, bai ez horrela utzi, kaleko zara eta behar dut etxean. Maiten azazu, imaginatu gaudela itxasertzean. Itzali argia piztu brea, keak uzten ditu zalantzak akatsa da. Gorrotoak, garbitasuna behar duela. Beti ez da, kea ez da beti kea, beti ez da. Argia gauero estaltzen duzu Argia
gauero estaltzen duzu, izpirik sartu ez adin, izpirik sartu ez adin. Badaki ezagutu zaitu dala, badaki buruaren puntan daukazun berea, badaki abiadura zure bidaian, badaki egia esaten dezunean, eta beste batean milaka egun pasatzen direnean, urdinduko zait neri ilea, eta zuri orbainak azalean, maite dute burrez etxea, inguratzen ari zarela, bai. Ta goxo zainduko zaitu, zainduko zaituztet, lehioak goizez ireki, ta ni ordurik gabe, ondoan zaudela, bakean erea. Taskatuko dizut ukitzeko gorputza, bai, bai. Milaka egun pasatzen direnean, urdinduko zait neri ilea, eta zuri orbainak azalean, ondoan zaudela, bakean erea. Taskatuko dizut ukitzeko gorputza, bai, bai.
etxeko egoa izea. Mirari belztu zain arrakala, bertara iritsi garaiz, ta erortzen baraiz. Zenbat dakar barne uste gordin, barne barbarak maitenin. Sua ez da beroa, bidertzean doa, txertoa kolorez aldatzerako ba. Ta horrek zer dakar. Ez dakit non naizen, etxeko abereek erantzungo balute. Ametxetan ere lokatza, belaunetaraino iristen zait. Etzegoen beste aukerarik, lorezko zitako paisaia ala hil. Ta horrek zenbat dakar. Ez dakit nor naizen, etxeko abereek erantzungo balute. Ametxetan ere lokatza, belaunetaraino iristen zait. Ez zegoen beste aukerarik, lorez jositako paisaia ala hil. Ta horrek zenbat dakar. Bueno, hauek dira gure maitasuna bestiak. Bai, guretzako maitasuna, pentsatzen dugu bizitzaren gakoa dela, eta, gure artean ere gauza pertsonal horiek eta intimidadea, daukagula ohitura ere intimidadea sexualizatzen, intimidadea gure artean landu dugu, eta hementxe daukazue gure lana. Dime, ¿dónde vas? Si te llevo caminando te veré en el borde donde escondes los tacones y de pie solo te puedes quedar. Quedamos ahí. Baja
2 peldaños para hablar. No te puedo dar una película en el borde donde escondes los tacones y de pie solo te puedes quedar. Quedamos ahí. Restos de todo en el sofá, techos que se inclinan al girarme hacia ti. Por fin, por mí, por ti, porcelana blanca, pero quiero dormir. Pero bueno, cuando llego a tu cuerpo me desvelo, no sabía que podías decir. Todavía no se perdió en el borde donde escondes los tacones y de pie solo te puedes quedar. Quedamos ahí. Udazkena da hitzak erortzen utzi. Udazkenean bakarrik izango balitz. Nere barnean toki batzuk daude utxik, ta hortik erortzen dira. Udazkena da hitzak erortzen utzi. Udazkenean bakarrik izango balitz. Nere barnean toki batzuk daude utxik, ta hortik erortzen dira. Hitzak aukeratu. Behin saiatu nintzen azkar joten. Behin erorita jarraitu nuen, baina orain ez ere nahi. Ondokoa ikasi entzuten, melodia egiten jolastu. Ta gero, ez dago zer. Agian atertuko du, naiz beroa etorri, putzuak ez dira lehortuko. Osinak
digas nada, tápame la vista a ver si ya no veo más. Cántame con prisa, pero no te me vayas. Yo quiero que me des amor, porque me encanta. Y dime que te vas, ahora sí, ahora o nunca. Déjame toda tu alma, que la cojo y la recojo con manos de cristal, con manos de agua con sal y mente sana. Y dime que sí, que tú también tocas el cielo cuando cantas para mí. Ya sabes cómo me quiero, cómo me gusto así, cómo me gusto contigo. Te trato como tú quieras. Me tratas como yo quiera. Te trato como tú quieras. Te tratas como yo quiera. Y si me dices que me quieres, arrasaría como el viento las paredes que no me dejan que te vea, las que no me dejan ser, las que separan, las que detienen, las que se piensan que protegen pero no. Y llegados al final, un punto no me sirve porque no sea verdad. En el amor no hay cicatrices ni cortes de manga, ni títulos, ni siquiera besos. Te trato como tú quieras. Me tratas como yo quiera. Te trato como tú quieras. Me tratas como yo quiera. Te trato como tú quieras. Me tratas como yo quiera. Que no se te pase, quiéreme. Y quiéreme, que no se te pase, que no se te pase. Bueno, ja bukatuko dugu. Urrengoa azken abestia izango da. Eta nola ez, eskerrak eman behar ditugu.
Eskerrak gure aberei, beraiek gabe hau ezingo zan posible. Eskerrik asko gaur gurekin etorri dan teknikariari, beti etortzen da, Aitorri, gero ere argiak egiten Jon dago, eta hemen dauden guztiak, hemen lanean dauden guztiak, soinu eta espektakuloaren munduan lanean dauden mundu guztiaren mila esker, naizta jodituak egon, beraiei gabe ezingo genuke hau ospatu, eta kontzertuetara etortzen zareten jendeari ere bai, sarrerak ez dira agortzen, sarrerak jendeak erosten ditu, orduan mila esker, talde txikiak eta talde jaio berriak, auzoko taldek, kontzertu horietara juten den jendeari gabe ezingo zan, horrelako zerbait ospatu beraz, mila esker mundu guztiari. Creía que era pequeña, igual que nací, igual que la arena. Creía que era tan fuerte como un huracán, pero la marea me arrastra. Creía que nunca podría estar tan prieta, tan cerca de dejar de cantarte. Ay, voz mía, me duele hasta el eco, me duele gritar que dicen que mi cuerpo no funciona, que la vida no me honra, que me tengo que quedar. Dicen que no es suficiente nada cuando tengo en la cama un tesoro de verdad. Dicen que a mucha gente le pasa que la vida no se atasca, que no tengo que llorar. Ay, vientre mía, no se toca, yo decía, tan golosa de que fueras a llegar, pero hay cosas que merecen un alivio, que se hagan su huequito, que nadie se llevará. Y lo nuestro que sea un laberinto donde hay mucho floreciendo y su sitio en la mitad. En mi pelo a tu tierra llegarán, porque no me aguanto cuando nos queremos, de decirte que muchas espinas caerán, pero yo me salvo y tú tienes asiento. Qué precioso dentro lo que tengo y además no me veo sin tu espalda cuando duermo. Precioso dentro lo que tengo y además me quedo conmigo y contra mi cuerpo. Flores en mi pelo a tu tierra llegarán, porque no me aguanto cuando nos queremos, de decirte que muchas espinas caerán, pero yo me salvo y tú tienes asiento. Qué precioso dentro lo que tengo y además no me veo sin tu espalda cuando duermo. Qué precioso dentro lo que tengo y además me quedo conmigo y
contra mi cuerpo. Eskerrik asko eta disfrutatu bizitzaz. Aio. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Aigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbarea gotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Arratsaldeon danori, eskerrik asko Plateruen ara hurbiltzeagatik, Durangoko azokakin bat egiteagatik, hemen zaudeten hoi eta etxetik jarraitzen ari zareten hoi ere bai. Hemen gaude Otxeniako kontzertuetan, ja azken txanpan, eta hemen dakaguz berriztik etorrita koatu oskolak aurkezten. Okerrez banago, lehengo maketa bat atara zenduen, 2016an, eta 4 urteen ostian, datorro eskolak hau. Ordutik ze aldatu da, gusto aldetik, lan eitzeko aldetik, edo, ze berritasun dakartza lan honek? Alde batetik, aldaketa nabarmenen aizen zen formazio aldaketa, ezta? Eunkin gendu nolako urte batzuk, gitarra bat juntzala, eta pasan urtean hartu gendun erabakixe, eta zen, edo aurrera goaz eta disko ateratzen dugu, edo igual ja ultimatum bat moduen, ezta? Taldie, igual, bidean geratu berda, ezta? Azkenien, hartu gendun zezena adarretik, eta aurrera bota gendun da bendako hau. Moduz, disko barri honek ze gordetzen da, oskolen azpixan? Nik ustot energia asko gordetzen da bela. Ez da hori barruen dekuzun hori ateratzeko indar guztia, eta gian gustatzen jakuna da, denon zati bat dokola, ez da, azkenien, Alkarlanian egon zari eta... Alkarlanian asko gendun, opinio asko, bueltak askotan emon, eta... azkenin lan asko deko, así que... Oso ondo. Barduan aurkezteko desiatzen ongo zarie. Gogoratu dan hori, Durangoko azokako webgunean dakazuela salgai, koatun oskolak diskoa, autoekoizpena dana gainera, eta beraz, sustengua be, biada bena. Besterik gabe, gozatu. Esker.
perdoildua, triste izan arren, gure gabeziak eusteko. Maskara dantzonek, zentzua izan dezan, idealtasuna lan dezakezu, gure hondamendiaren emaitza gara. Hala ikusi nahi ez duten irautza. Jaren etzaia, gaua bihotzen zaindare, aldatu nau denbora, distantziak bihurtona gedare. Eskuak lotuta indarrak, bikoizten dituzten eskuadroian izango gara gaurkoan. Gure hondamendiaren emaitza gara. Hala ikusi nahi ez duten iraultza. Beloia zabaltzen da, nire zena nagusian, antzera kontua gorputzan notika da. Lehenengo filak beteala, argiak beradoaz, arnazen hotza sartzen da izutasuna. Golpe bat, ziborrean, nire izarria beteta, zerbait ezateko unetan poesia berrekura. Nire hitzen ondar hartuz, beste bizkartzorro hau, nire hartuta etzera huetan nahi zola. Bizitza eman arren, eriotza nahi dut. Bizitza eman arren, oso indu nazazo. Bizitza eman arren, eriotza nahi dut. Bizitza eman arren, oso indu nazazo. Barneko desoreka mantendu nahian, zerrendan baten kaso nituen amets guztiak gure beldurren baita legara. Idatzitako ideien arkitektura garatzeko unea zela, ortean gazte baleke zaharrak baleza. Bizitza eman arren, eriotza nahi dut. Bizitza eman arren,
tonterías, hostia! ¡Hey, hey, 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 hey! Zu artean, gea, izan zua, zu artean, gea! Hey, hey! Zu artean, gea, izan zua, zu artean, gea! Bueno, odei beltzen sabai hontan, argia dagoela jakin badakigu, gaur hemen gauz zuekin, 2020 honeri kolorapur bat emoteko, ezta? Mila esker guztixoi, hau da, ausarta ala eroa. Kontatu nora hoa, noiz bai bueltan pasen. No, ote da gure ametzen atete, geratzen zaigun itxaropenaren truke, gezurren bide idilikon artean, idatzen gaituen horrek.
Iuka mintzo izan arren ez nau inorken duten ez aidazu nora goazen ez aidazu nora goazen Mila esker. Bueno, placer bada hemen jotie, placer bada zuen horpixek erdi ikusti ez da, baina benetan, mila esker eurretzagatik, mila esker hau den antolatagatik, eta mila esker streaming bidez ikusten ari gaituen mundu guzti xai. Benetan, kristona da.
Edu bagoa! Listo, Lorcasen izenda! Galdu berri bat daukat, barrena garrara, azkarren izangoa. Nada goizili, gau ederra gaukoa, naden izazteko, gara bat eskaintzeko. Engañatuko, izpiluan errepikatuz, hitzak egigisa mintzatu. Ekinean balia gehiagioira, aldatzeko bezan naia, aldatzeko oran. Zure hitzen mendekua, zure hitzen mendekua, zure hitzen mendekua. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egon. Azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat,
eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka, gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da? Aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Funtzionatzen den esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala
etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigun eurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen.
hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, eta pentsatzen aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. Azken txanpan, eta urrenguak Braulio, Ondarrutik eta Eibarti datorren irukotia, arratsaldeon, ze moduz, ondo? Bueno, danok be aurretik 11 proiektutan ibiltzako sarie, veteranoak esan leike, ez da? Bueno, bai. Badaruaz bai, zuetxu batzuk. Oso, ondo. Bai, ez dakite Braulio izaten da bilen modu bat ondi igual esperimentau bariko musika moldiak edo probatzeko, edo ze helburukin jaixo zan? Bueno, betire, ez, ostra, musiki gustaten gaskulako txendou eta gauza gardinak etxen ez ga konformaten. Orduan betiak hau gauza diferentik, ez, burune jorratzeko eta disfrutateko. Inketudiak, ez da? Inketudiak da gauza. Oso, ondo. Bueno, EP batekin zatozie, 4 kantuz osatuta dauena, ez da? Bai. Axularrekin grabau zen duen, amestu dixuetan, eta, bueno, ez dakite nahi dozu ezen, badakazu ezen lotuta kontzerturik edo aurrera begira, badauan gaurkoaz aparte beste datarik edo pandemiape horretan eragina eukidaben. Bai, gauz, holaik ez, komentaxe asko holarik, bizkate, bai, toki autogestionautan da holani bizkate joteko eta, baina, bueno, dano morule, aldanin eta eutzi goxai. Oso, ondo, bueno, gaur behintzat eukiko dugu zuekin gozatzeko aukeria, eta gogoratu etxetik beharraitzen zabizienak eta hemen zauzien ape, Durangoko azokako webunian dakazuela, Braulion EP barri xau, eta, bueno, animatzia erostera eta jarraitzera datozen kontzertu horretan, hurbiltzera, eta besterik gabe, bueno, hasita, egurra.
ez du falta, barnean asetuko algara. Ituri ezberdinak eranda, eraldu izan baino lehenago, konpondu beharra dugu hauki. Odol batuari baino lehenago, bizi beharra dugu elkarrekin. Salatzen zaitxu, zerbait esango alduzu, jaten. Inori minik eman gabe, etxin nahi dizuke. Zaizuke azten Zorroak entzat Motel Aurten gira ez ezan ere Badakit ez garela iritsiko ez Nire buelgo celebre hortik
Guarda garriko ezidik.
itxasabalak sortuz. Uholdea sortuko da, eta zurrumio batetan sartzen gara. Egoziako daiako kontan dituenean, itxasabala egiten da, uholdea sortuko da. Kota gertuko gara, errua da gure nagusi, zauden ditugu zurrumietan. Izakia atzerrizarra, naturalen aurrean, umezoz, geratzeko arriskua. Izakia atzerrizarra, naturalen aurrean, umezoz, geratzeko arriskua. Izakia atzerrizarra, naturalen aurrean, umezoz, geratzeko arriskua. Izakia atzerrizarra, naturalen aurrean, umezoz, geratzeko eta maitea garbi hortatik. Tximeleta bategenek zure izarra beti izango dalai.
ziren, mendietako erregina bihurturi, bidai luzea dugu bonatek, zorionekoak gu zurekin. Somatzen dut tximeleta bat zorbaldan kainean, olazeko bezagoen hau, egalak astinduz, ikusten gaude, bidai luzea dugu gogoraide, mendiak alaitzeko zaitane, zorionekoak gu zurekin. Dugu bezala, jolastuko dugu elkarrekin, anare guztia zurgatuz, etxeko egizian alaituz, ez gara haztuko lagunekin, abestia bukatzen doa, egekin, laizte gabe zuko dugu elkarrekin. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la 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 la. Bueno, eskerrik asko da etortearren, Eta... Jamaitzen guz.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean,
Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten, esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hoxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste.
Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori
Azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jenteak erantzungo dauela. Gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Ezin da esan. Bueno, eskerrik asko hurbiltzeagatik Plateruenara, Ahotxeneako kontzertuetara. Eta iritsi da azkenaren txanda,
45. edizio honetan, Ahoetxinako kontzertuetan azkena Pantxix Bidart, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz azparnetik zatoz, okerrezpanago? Bai, bide luzea. Bide luzea egin duzu, eta gainera azkena tokatu behar. Hori da. Bueno, bai. Errare Humanum Est, EHE disko orkestera zatoz, Belarri disketxearekin argitaratu duzuna, eta okerrezpanago Oiartzunen eta Itxasun grabatua, ezta? Hori da, Oiartzuneko Lezoti estudioan, horregon gira zumeitegunez, eta bukatu ez ginoen ez, usai amezala, beti zerbait egiteko, eta ondarrak konfinamendu eta guzti arribatu iritsi zaizkigu, eta azkenean bukatu dugu itxasualdean, iparaldean. Bai, izan ere duela 10 urte hasi zen ideia batetik tiraka, orduan musika mundua apur bat alde batera laga zenuela entzun dugu, eta badirudi aurten pandemia tokatu arren lortu dugula bintzat argia ikustea. Hori da, bai, hamar batzuk, kantu batzuk, hogoi urte emaiten dituztela, ene bidaide direla, eta azkenean, aspaldian grabatu nahian, eta aurten etorri da justu dena gelditua denean, ni hasten naiz lanean. Musikari hainbat ere izan dituzu aluan, ez da? Bai, hemen aurkeztuko dituztanak dira piskat oinarrizko berzioak, bi luzirik emanen ditut, nik egin dituen bezala. Eta azkenean hau ez da bat ere diskoan agertuko dena, zenta diskoan Matia Gambur izan dut gitarra pala jole eta moldaketa hainitzen egile. Bastian Marian gitarra elektrikoetan eta akordeonista Sebastian Degran eta holako soinuak ere gehitu ditugu garabaketa batzu edo beraz erdi elektro, erdi akustiko holako nahasketa hibrido bat sortu dugu. Hori soinuari dagokionez, baina hitzei dagokionez, euskal idazle eta poeten hitzak erabili omen dituzu kantuetan. Bai, ni beti bili naiz poetekin, ez dut idazten jaurek eta iduitzen zaut hainitzek ongi egiten dutela eta ongi egin eta ongi eginen dutela ere eta nonbait gure nik seintzen dut ene lana edo ene jolaiz, ene papera izaiten aldela ere liburuetan diren hitz horiek eta denak irakortzen ez dituztenak piskat beharrietarat helaraztea. Bai, bizitza berria eman ere bai, ez da? Bueno, eta momentuz uste dut digitalean dagoela eskuragarri Durangoko azokan, eta noizko aurreikusia dago fisikoaren argitaratzea? Bidean da, beraz, datorren aste erditzu hortan espero hor izanen dugula hemen eta salgai denda guztietan. Hor, abiatuko dugu oraintxe, hortako ez dugu sobera abiatu, baina hor, klipa bat ere egin dugu Siberuko Uztaroko Petxe eta Gonzalo Etxeberriarekin, eta hau zabaltzen hasiko gira hau orain aste ondajuntan, eta hor ere beste eskertu nahi ditut, eta beste obra artistiko bat proposatu didate, hor musika baten gainean, klip bihurtu dena funtsian, baina obra artistikoa da. Oso ondo, gogoan izan, azokan baduzuela eskuragarri, laster dendetan, eta kontzertuari segida eman aurretik, nahiko genduke hemendik edizio hau itxi aurretik eta Pantxixei bide eman aurretik eskerrak eman Durangoko azokan lanean jardun daben guztiei, azokako antolatzaileei, Gerediaga elkarteari, azokako gunetako koordinatzaile guztiei, azoka desberdina izan arren, egiteko ausardia izan dozuelako, eta, 5 egun pasa ditugu hemen elkarrekin, familia txikita eder bat osatu dugu hemen egunero egon garanok, eta ezin aipatu barik laga zuen etxetara azoka eramatea arduratu diran Goiena Telebistako lantaldia, Aitor, Roiane, ETB-ko langileak ere ibili dira hemen fin, soinu ederreko lagunak nola ez, Igor, Julen, Ibarlu, Ander, profesional itzela sari, mesedez, daneri. Baita be, sukaldian guri otordu goxo eta beruak prestatziaz arduratu diran guztieri, Beari, Iratiri, Plateruenako langile Maitagarri, Xeri, Intzari, Anesi, Eskerra, Maitane, Igor, mentxakari bebai alako esenatoki txukun eta ederra jaztia gaitxik, galderri daran arduran fin ibiltziarren, txalo bero bat bebai mesedez eurendako.
Eta baita be, erosketak zuen etxetara bidaltzia sarduratu didan guztiei gauda egun ibili diralakoan liburu artean zuen saski horrek atontzen, bolondrez lanetan, eta bukatzeko nola ez, eskerrak babesa adierazi diguzuen kulturzale guztioi, onatorrezarien hoi, etxetik jarraitzu dozuen hoi bebai, eta nola ez, sortzailieri ebe zuen konpromisua gaitxik, eta finean hone guztiak elukelako eukiko inolako zentzurik zeuen lanibarik. Espero daigun dagotorren urtean bestelako azoka bat bizitzia, eta ezin badabe, badakigu zehose egingo dugula. Eta horixe, eskerrik asko hemendik, eta Pantxiz, gozatu eta eskerrik asko edizioneri amaiera motiarren. Zuei. Esker guzi horien ondotik, prezeski eskerrak eskualgintzan ari giren, ari zirezten, ari diren guziei, zenta holako egoeran, holako ekitaldi bat egitea ere zerbait baita. Eta pentsatzen hori guzia egiten dugula Euskara delako, eta Euskarak zentzu bat duelako gu guziantzat. Eta hasiko naiz justu diskoan ez den kantu batekin, prezeski, baina diskotik landa sortu dutan kantu bat. Herri existentzia mugimenduarentzat sortu nuena. Eta Vitoriano Gandiagaren hitzekin, horrekin nabil azken memento hauetan, eta barkatu nahasten banaiz, berriki ikasia dut eta nahi nuen hemen eman. Euskaraz egiten dudalako, basati deitzen naute, basati izan nahi dut nik, basati eta libre, mundua nahi dut maitatu, nire herriko lurretik, nire herriko lurretik eta ni hork behartu gaberik, munduak ez du mugarik, maite duenaren zat, bere basotik maite du lurra, nire herriko zuaitzak, libre ez dena hura da, maite ezin lezakena, maitatzeko libertatia da, ni gaur eskatzen dudana, Euskara baitut bihotza eta bihotz daupada bizitzan. Nire libertatia ezin da, Euskara besterik izan, Euskaraz naiz ni bakarrik, Euskaraz naiz ni libre, eta Euskaraz bakarrik nezake mundua maite.
Vitorino Gandiagarekin segitzen dut. Hau diskoan agertuko da. Banaturi daude herriko matxondoak eta hemen txipieta banaturi daude herriko matxondoak askoren gozamenik gabe hemen egunero ari gira bizinahia erakusten Mire esker, horre bat da, enetzat, azkenean bidean arintzen betxatzen, bide luzea egin dut, dena traba izan ditu bidean, kaskabaja, istripo bat, eta dena beraz. Eta luzea izan da, beraz, gogoetatzeko denbora, eta haintzen, nunbait, kasik 50 urte ditut, eta ene izenean, plazaratuko dutan lehen diska da. Lehen aldia dut plate erunean, eta azkena seguraski ere agian, espero ezetz, eta lehen aldia hautsenean, beraz. Gana edu, adin guzietan lehen aldiak izaiten aldirela. Eta azkenean hautsenea, ene hautsarekin bukatzea, lujo bat. Xabier Lete gogoan, bere azken, publikatu zuen azken liburuko tekstu bat musikatu nuen nik. Beste leku. Beste leku ezain urrunekoetan badaude beste jendean beste aberriak beste mintzairak beste atxikimenduak eta bihotzaren hunkidura
maila berdinekin, beraien gizatasun zauritua kontatzen digutenak, penak eta pozak eta aurrekoen aipamenak. Ez dira agintari edo menperatzaile leinukoak, bizidun arruntak dira pobreak, otxanak, beren kokalekuetan bizi baten urratsak eman dituztenak. Han edo hemen sortuak berdin dio, ez aldaba bakotxaren sorlekua mentura hutsa. Beste leku ezain urrunekoetan badaude gizatasunaren zoruan urradurak daramatzatenak. Min bat edo galduen zerrenda otoiztua, gu bezalakoak dira ez digute deus zor, ez dago ezer kitatu beharrik elkarren artean. Jendea jaio egiten da, jendea bizi egiten da, eta azkenean desiurraren horri horizketara goaz denak. Hilerrietako lurralde oroko gera azkenian. Jendea jaio egiten da, jendea bizi egiten da, eta azkenean desiurraren horri horrizketara goaz denak. Hilerrietako lurralde oroko gera azkenian. Batek, hemengo Donostiako musika erakasle batek egun batez egantzidan, zuek iparraldekoak beti menor eta triste. Kantu guztiak menor eta triste dituzu eta egian ni tradizio hortatik. Tradizio hori segitzen dut, ez zinuka.
Baina, hemengo poeten, edo bialdetako poeten hitzekin, hau da auzo batena, Kirmen Uriberena. Hizkuntza batek ez daki onaren eta txarraren berri. Hori izakion kontua da. Hizkuntza bat itzalaren antzekoa da. Ukabila altxatuz geroz. Hark ere altxatu egingo du. Iesi bazoaz. Hark ere zure atzetik ies egingo du. Du-du-du-du-du. Du-du-du-du. Hizkuntza batek ez daki onaren eta txarraren berri. Hori izakion kontua da. Hizkuntza bat itzalaren antzekoa da. Ukabila altxatuz geroz. Hark ere altxatu egingo du. Iesi bazoaz. Hark ere zure atzetik ies egingo. Mil esker. Gaualdi hunen bukatzeko nola ez, Gotzon Barandiaranek egin zuen holako entsaio batean kantagintzari buruz eta bukatzen zuen eganez nunbait gure kantuaren geroa agian eta poesiaren geroa emazten gantzela ere, oartu zirezte, emazte gutxi kantatu dituz dela mementoan. Baina aspaldian itxaro borda kantatzen dut eta beste batzu ere, baina itxaro tren kantuak, poesiak bidaide ditut aspaldiuntan, eta hau da bere Just Love liburutik. Horrekin agortuko zaituztet eta joanen gira, ez dakit noizko barrikada batzuetarat, amodio istorio baten bizitzerat. Merguez Blues.
Bilesker hau txenekoari eta bilesker zuei arretagatik. Merkez Blues. Merkez Blues. Merkez usaina inguruan mila baino gehiago ginen euripean eta ni denetan maitia etxitua zure bila nun zinen bada irautza desiratuaren oial berri bustiaren atzean ote irautza desiratuaren oial gorri bustiaren atzean ote miseria komunaren oaide fidelek hiria sutan asmatzen ginuen maitasun gozez setio egoera harriak eskuan barrikadak eta ni denetan gutxuna etxitua zure bila euripean. Erresistentzian sartua ginelako irudipena justizinagia noiz herrirako ezurrak hautsirik nituenak hitz bakarra hoan ezurrak hautsirik nituenak hitz bakarra hoan eta ni denetan maitia eta ni denetan etxitua zure bila euripean gure karriketako maiatze derra ezurrak hautsirik nituenak hitz bakarra hoan borroka borroka
Miresker, gabon! Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbarea gotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia